Gu gare Ainoa Maider Tauxue, Almeneko DBH hirugarren mailako ikasle batzuk, eta gaur gabien goiez Bretainara. Almenetik goiez 14 ikasle inguru eta Gaztelupetik 17. Bertan fango gare Joan izeneko Bretainako ikastela batzuetara, eta bertan pasauko aste bete, eta bakoitza fangiko da bere familixiak. Eta, gutxi gora bera, aste bete horretan inbioguna da, biegun fango gare txango bat itxera, gero aste burua pasau dugu bakoitza bere familixiaz, aste arte, aste azken esnaz goratzen ondo, eurak daukie jai, orduen eurekin egon bigare bai, eta gero beste egunetan egon bigare gure artean hango herri batzuk eta ezagutzen, eta gero apirilak 11 aldera eurak datoz ona, eta egon bide gurekin beste aste bete, eta gu badaukogu eurekin komunikazioa lehen hautik, Facebooka eta e-mailetik, eta irrikaz bateko.